Ez neukan asmorik Durangoko saiotik aparte beste semifinal batetara joateko, baina Irunen egongo naiz. Ez zindut Irunera joan gabe gelditu. Atzera begirakoa, aurrera egiteko. Haiek bidea aurratu zutelako Baikara, izan zirelako gara. Ba, argazkia oso maskulina zen, oso gizona. Bertsolari emakumerik ez zan existitzen, obintzat, nik ez neukan horren berririk. Saioak, bueno, segun zein herrialdetan indartsuagoak ziren, pixka bat galtzen zegoen Bizkaian, publiko aldetik ere bai, adina nahiko zaharra edo, bueno, heldua behintzat bai, oin zaharrak iruditzen zaizkit, baina orduan heldua behintzat bai, emakumeri bat erez. Ni, ez dit bildurra hondirik eman gizonezkoen artean, eta hor joan nintzen pixka bat entrenatzen, ba, talde barruan. Publikoarekiko bai, baneukan beldurra, esan nahi nuena, esango ote nuen edo ez. Zen argi neukan, nire bertsolaria berez erabiltzen dituen klitxeak maskulinoak zirela. Ni ez nintzen feminista, baina feminina bai, banekitzen. Emakume bat ordezkatzen, emakumen mundua ordezkatzen nuela, konstiente nintzen, eta horretatik hitz egin behar nuen. Orduan horrek beldurra handia ematen zidan. Gero beste kezka bat ere baneukan, teknikoki ez nintzen oso preparatua. Hasi berria nintzen. Gabriel Arestik modernizatu zuen aspaldiko laia eta herrian aldaketasko ekarri edo usaia. Aspaldi baten itxur aldatu ikuspegi edo bizaia. Gaurko egunez ikus daiteke anitza dala Bizkaia. Bueno, pixkanaka ikasten joan itzen, gizoneskoekin toreatzen ere bai, gaurko neska rebelatu egiten dira, eta konturatzen naiz da, postu egiten naiz. Ni ez nintzen nahi beste rebelatu, egia da jarrera hori sekula ez dut erabili. Ez nintzen hain puntakoa, ez naiz hainbeste ertzi dituena, baizik borobilagoa naiz. Orduan, konstiente nintzen, gizonen artean sartzeko borobilagoa izan behar nintzela. Bakarra nintzen, rebelatzen zu, ba nintzen, ba ez dakitzen horretan. Nire borroka izan zen batez ere emakumearen presentzia eramatea alden guztietara. Bertsozale elkartean generoaren taldea sortu zenean, ez nintzen taldearen sortzaile, baina bileratara joan izan du naiz. Edo emakume bertsolariak topaketak egin dituenean azkizun ez dakitzen, ni egun baten joan naiz. Hiru egunetan ez, baina baten anego naiz. Beti nahi izan dut hori bizi, hori jarraitu. Berdin gazteena, emakumeena bakarrik ez gazteena, era gustatzen zait jarraipen hori egitea, ze indar berri datorren atzetik, ze mezu. Bilakaera ederra da, momentu honetan oso oso ederra da. Lana eginda, lan asko eginda. Eta ni ilusioz bete nau, hori zoriona da, zorion mota bat. Eta orain ikusten dagoena da gozamena. Lezakara etorri naiz, eginaz bizita, eta etxera noa ontzat iritsita. Saioa gertatu da, ederra polita, eta asko postu nauz, naiz hau dana ikusita. Señora etorri naiz noa señorita. Señora etorri naiz noa señorita.
Gainera, zure garapenerako zergaitik izan behar du beti berdina. Zergaitik izan behar du beti mikrofono baten aurrean geldi. Gurea, ba, geldia da, baina baita ere ikusi izan da, posible dela beste erabateko bertsolaritza egitea, orduan horrek aukerak ematen dizkizu. Orain, ausardia behar da, demostratu da, emakumeek badutela ausardia formak apurtzeko, ez ditut mutilak evoluzio horretan ikusten. Ez ditut ikusten. Eta nik uste dut mereziko lukela.